Herri arteko txapelketan parte hartuko dezue, berriro, lehen izan zinetelako txapelketa hortan, eta gaur, bueno, aurkeztuko dezue taldea, ilusionatuta pentsatzeet, ez? Ba, izatezen bezala, ilusio ondikin, uste, okerrezu aldi manau mila eta 18 garren duten eta erula azkeneko aldiz ekipoa, eta bueno, aurten, ba, ilusio egin hartu dugu, uste gaina, aspaldi zala pasa, ba, desainen, kategori guztietan bi pilotari baino gehiago garela, hau da, suplente dauzkola hartene, hau da, posarre da, errintzako, errintzko protesto lantzako, eta pelota inguru lan nahi ikende guztintzako. Bueno, hemen zeate, poliki-poliki biltzen nahi zate, bueno, zakit pelota probatzen, entrenatzea, o zer, baina, bueno, zeintzuk izango zeate, talde hori osatzen. Bai, bueno, gaur nahi duna pixkat entrenatu, pelota gira pixkat probatu ja ostialako, eta, bueno, taldea osatzen duna izango ginen kaetetan, irukaeteare, Alain Goikoetxea, Julen Goikoetxea, Bizki Biela eta Iker Sánchez, Ueni eta beste hiru Julen Aristi Muño, Unaiz Marina eta Oier Landa. Eta zein horretan, ba, gehienak hor gare, lau gare, Beñat Azketa, Inigo Suarez, Aimar Usabia eta ni. Bueno, sustitutokin gainea, ez? Lesiok eta gertatzen baldin baie, horrek lasaitasun pixka-pixka temango dola, la? Ba, ez, azkenen, eusten gauza pasatzen dela ere, ba, bakiu, ba, beste bat dintze baukula suplente bezala, eta horre, azkenen lasaitasun ematea, azkenen pelotan zuko mini asko duten, eta, bueno, suplenteak ukitzea betire ondo etortzea. Ostiralean hasiko zate, Tolosan kontra, bueno, nola preparatu zate, nola zaete horren aurren? Bo, preparatu ez dugu zer espezialik emez, azkenen aster entrenatzen dugu, pelotan erabat gare frontoien, eta bueno, ilusio egin preparatzen dugu, azkenen, esate dugun bezala, urte asko guazela konten prozaren atagabe, eta bueno, papel hona inaien.